e, ilusia hundi nahi zen, e, Twitchen egindako elkarrezketa batetik e, berriak titular bat ateratzea. Osea, berriak egita notizi bat, e, Twitchen hau esan, bueno, Twitchen, e, kanaletan no hau esan du. Iruitzen zait, hori izango zela, e, osea, niretzako amets bat, hori gertatza, mm -hmm. nire kanalean, edo zurean, edo beste dozenetan, hori gertatza, porque izango zen, nola baiteko, bai, noticiabilidadearen, eh, ez? Representazio bat. Eh, e, e, gara izaharreko komunikabide bat, gara iberrietako komunike, komunikabide bat haintzat hartzen edo, eh, ez? Hori lot, da, hori da, hori da. Honi lotu lehen esan hainun, e, eh, eh, zai hain eh, eta honekin ez dut gutxietzin nahi inundik inora ere e, eh, pantaiak lana, eh? baina baino, baino zai da, dira kriston lana. Bazo ba, eroriz barkatu. <laughs> la zera de ondo hago beintzat. Bai, bai. <laughs> barkatu, barkatu, barkatu. Esa eh, ni nada. hori, e, la logita marka da marka da, 2000ren marka argi dago jendeak edo, eta, eta umeak ginen okarai hortan kontsumitzen genitula amarrazki bizidunak edo produktu batzuk telebistan, ez? Argi daukagu gaur egun hori atzera gelditu dela. Incluso ja gure gure adineko jendea eta eta zaharragoan jendeak ere ez duia ja telebista ikusten eta alde hortan bai irutze dela pantaiak euskaraz dela ekimen oso oso garrantzitsua, ari direlako presio bat egiten euskaraz eduki gehiago gondain, ez? Baina baiz, eski baita ere irutze zait, eski gazte jendeak ere, ze puntu daraina ja konsumitzen da Netflix? Gaztea diot, ama boz, urte Youtube, o sea, liter Literal atzo pentsatu nun berdina. Eta Twitch daude. eske que, ez TikToken daude. Ez es eh, gauza bat, ez dana kontuan hartzen, Es que Netflixen egotea dirua da. O sea, Netflixen egotea dirua da. Claro. egotea ez. Claro. Bueno, bai, interneteko konexioa, baino. Bai, eh, baino ez da hainbeste. Eta, eta tiktura, berdina. Plataformetan egotea, gaur egun, atzo gonintzen pentsatzen justo honetan, eta plataformetan egotea gaur egun ez dote dan, hori tamarrurtetik gorakoen gauza, nera baina, nera baina baino gehiago. Bai, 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 Edo, edo gurasoen gauza, nera bena, baino baina gehiago, kao, pues, gure esok balin bat dituzte zagize plataforma, pues, zuk ikusiko dituzu. Mm -hmm. baino, Zuk zure kabuz mm, e eukik zarezu. Baina, e... tuitz bai, eh? Tu bai. Ja, baina, esa, esan ez, eh, edera, hori igual, eh, gehiago zentratu beharko genukela, eta hau, oh, ez, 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 ez diot, ez, ate, ez, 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 bere lan egiten du eta dago zentratuta plataformetan ba, da eta eta irutzek ondo da ba, Eta, jaun, ka, eta kanal honetan asko bankatzen dugu. Baino eh bai irutzen zait e, nere ustez e, e norbait zerbait baino gehiago da esatea. Ei, hau ere begiratu, osea espazio honi ere eman bere garrantzia, ez? E, kontua kontua neuki. Eta horregatik da nire nire E, berrizet, nator gauza berdinera, behar dugu talde bat, behar dugu zerbait euskal sortzaileak e, aglutinatuko dituna eta nolabait e, ezagutaraziz presio egiteko erramienta bezala erabilizak eguna. Eta hori hori lortzestegun bitartean egoera ez talasko betu. Neri ematen ditorrek. Osea, e, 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 egin behar bada egingo da, eh? egin behar bada egingo da. Baina pena ematen dit, e, jo, daudela horren beste ekimen? ikusentzunezkoen eta euskararen inguruan, eta sortu beharra beste bat, ja, yeah, yeah. e, sortu beharra beste bat, ez gaituztelako kontuan hartzen, e, e, danean, batzea ez, osea, aglutinatzea, e, erribindikazio eta rapaino da, Niego naiz, eh, manifestazio oso absurdo batean, bueno, a ber, absurda, ez absurda, baino pankarta ikusten zenun eta kuriosa izan Pankarta zen, euskara aurrera. Vale. Da, <laughs> a ber, txinaz, bai. bai, ados, bai. bai. Baino, joder, puntu, ez, hori rebindikatu beharra, bastante larria iruditzen zait. Eta horrelako e, manifestazio ezberdinetan egon naiz, eta inoiz ez da ipatzen, oza, sea, pantaliak aipatzen dira, baina inoiz ez da ipatzen interneteko espazioa. Eta oh, nire ustez... Eta komentarioa. bai nere ustez hori horren arrazoia da, eh, hau da, iritzi superpersonala, eh? Nere ustez horren arrazoia da, eh, nera ben, bueno, gauza ez legitimatuak diala. Osa, uh diala, eh, elduek, a ver, ni eldua naiz, baina nesan nahi horrekin ver, da, gurasoek, tal, eh, ardura postuetan daudenek, kontuan hartzen ez dituzten gauzak, inkluso igual ezagutzen ez dituzten gauzak. Eta horregatik ez diala kontuan hartzen. Horregatik an iruitzen zait oso berri ona izango zala, porque berdinera dijoa berrian e, elkarrizketa honetatik edo beste zeinetatik berri bat ateratza, porque izango zan, ei, begiratu jende hau gauzak egiten ari da. Mm -hmm. E, arrakasta horekin edo gutxia gorekin hobeto e, edo kerrago, me gauzak egiten ari da. Gauzak mm -hmm. egiten ari guazen begiratza. Bai, bai, eskala. Ez eske historikoki baita, Euskal Herri Maian e, zerbaitekin zerbait egin darra hartu izan baldin badu, beti eukidu laguntza instituziotatik. E, instituzioetatik. Bai izan e, instituzio semipublikoak edo bai izan instituzioak horrek horrean. Beti. E, Laroi harren er, laro musika taldeak, hombre, bai, eukiko zuten ahoz e, ahoz hau e, oten baina atzean ez zegoen diskografika pribatu bat edo, gaur egun jai baldi ezberdina da, ez baina, zan edo beti egon dela bultzada bat, instituzioen aldetik, eta momentu honetan ez dut bultzada hori somatzen, ez dut bultzada hori ikusten, e, eta ez dakit. Eta, eta, ez eta, eta, eta nire ustez, bultza baliabide aurretik baino lehen, nire ustez beharrezkoa da, baino baliabide aurretik baino lehen da, ikusgarritasuna aurretik, eza, ikusgarritasuna aldetik. Zen, e, nio goretzen naiz behinen gola Jokin Pedreñon estrin batean, zegoela la zeldera jolasten? Mm -hmm e, general matzan bi ordu, edo, bi ordu, bi urte edo horrela e, euskeraz gauzak egiten, eta sartu zen bat, <laughs> eta esan zun, ala, e, ke guai un streamen euskera. Mm -hmm. Eta nik esan un, ostia, zerrein egin horren gaizki, oza, adibidez, e, eskoletan daun jendeak Ne, e egin aurrekoan ari furezitu bat. A ber, zure da el carisqueta, baina bueno, ni ere gauzak esate ditut porque iritziak ditut honen inguruan. Claro. E, eta eh e, egin un ari bat eta eta esaten un e, o sea, ardura postuetan dauden edo e, jendearekin tratatzen duen zenbat pertsonak dakite Twitchen euskarazko edukia nola aurkitu. Zuk ez balin badakizu zuk ez balin bakizu, Twitchen euskarazko edukian nola urkitu, e, zen gure araza hondi bat da, daukagula ezintasun bat e, zenbakiena, daukagula ezintasun bat iristeko zaleen gana, orduan mm. iritsi beharga intermediario bidez. Eta intermediarioak dia gurasoak, intermediarioak dira irakasleak, intermediarioak dira e, e, eziketa munduko edo aizialdi munduko jendea. Jende horrek ez bagaitu kontuan hartzen, intermediarioa galtzen da. Eta orduan guk ez ditugu guk ez ditugu numero nahikoak beste pertsonak naiz eta interesa eduki ezagutzeko eta intermediarioik ez daukagu. Kantea austen da. Eta bai, zenbate existitzen gehala. Eh, gutxik, eske gutxik, ez da, eta ez eta festakit eta le, London aikoarei elduta berriz, eh, nik aloto, en momentu zitzen konstiente, baina nik milaka pertsonen aurrean jodet. Milaka pertsona, eh. Eukizen un momentu bat, Eh, eta... Ez nahiz gogoratzen zein ekin, baina eukizen un momentu bat, eh, bastante, norbait bastante totxaren, norbait a bastante totxarekin jozen nula. Agertu nintzen, eh, fola horren streaming batean baino gehiagotan, agertu nintzen karolaren agertu nintzen jokorkorenean, agertu nintzen mola e, nola tipo hau kartxezenean, esan nahi, baina, klaro, zaintzen arazoa, nik momentu hortan ez unu estrimeatu, nire zabalkundea atetezen. Eta mm. ki, eta ki jo. Eta gero, estrime, estrimeatu nuenean ere, ez neukan modurik, esateko, mi kanal ez zuk, eh, asko ahipatu, ez, asko jota zure izena ipatu ezak ez, ba, eh, me kepa Eta, E, eta agian eta egia da. Ah, o ezin un canal tipo le, e, kao, e, vale, claro, eh role Vale, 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 su, que su esan. Claro, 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 claro. Es es no le parte de role play en ese Hola, asko jota chatea, baina hori nik uste gaizki ikusi zela. asko Az, jota esan dezake zu zure pertsonaiaren izena eta norbait interesatzen baldin bazaio sartuko mm -hmm. zure pertsonaia Twitcheko bilatzailea ta agertuko naizni eta etorri zen jende pixkat, eh? Baina, ba hori, ez, hau esateko gobak inatu nahiz, da, dala zabalkundean arazo hori, ez? E, ez da bate aipatu egunen berdina, baina bada gauza bada, joa, nahi joditu zidara, nahi sartu nintzen horren plan, de hostia, ba, igual lagundu gaitazte. Argi izan da, e, nire kanolera zetorren e, jende berriak, esan da, izu, hau euskeraz da, gero igual roleplayan erdera zingoet, eo, eo, momentu baten zurekin hitzeiteko agian erdera zingo baina gorro garen euskera mm -hmm. Eta hori ere da, hori da beste gauza bat, jende berri atortzu zaizunean, agian txokatu daitekeena. Ze, behin egin zian, er, fakudia eh, bat, da, atortzu zidan dara beta, Goiz baten, nahi negon, nahi negon, lipatzen, ez? Eta orduan, hasi nintzen pixkat gaztelera, ez gero, no? zen enplan, joe, ez, haizu, kanala, hau da, nik euskera egiten saiatuko, ez? Zerbait esan nahi baldin badia eh? esan erderaz, eta saiatuko nahi zerantzuten, baina orokor baten euskera Kari. Eta, eta horregatik, eta beste arrazoi batzun gatik, baina bimilatik, geizte, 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 geizte guntzen, eta azkenan gelutu nintzen, iruro gehi edo, eta raida horrela behar du. Ez du dala esaten, normala iruditzen zait, baina, klaro, hori da baita ere, azkuntzaren mobi dauntan daukagun beste zailtasun bat. euskeraz zulertzen ez duen pertsona bat kanpotik, ez denbora asko gebitu gozuri behira, ez e. zaitzula gaur